Don, kikilikon. Egun batean Fermintxok bere sudurra galdu zuen. Eta non ote dago nire sudurra galdetu zuen berekiko. Plazan bila ibili zen, eta ez zegoen. Etxeetako teilatuetan, eta ez zegoen. Ilargira igo zen, eta atea jo zuen, kas. Eta andre bat atera zitzaion. Ilargia zen. Hemen aldago nire sudurra, galdetu zuen Fermintxok. Ez? Esan zion ilargiak, hemen ez dago zure sudurra. Etxera iritsi zenean, telebistagailuaren gainean ikusi zuen sudurra Fermintxok. Sudurra jantzi, eta lotara joan zen. Loak hartu zuen, nekearen nekez. Zema jende biluzaiun gaur. Iepak eixo, zer moduz, ondo algara. Gaurko honetan saiatuko gara alik eta ongien pasa ezagun. Fermintxoren sudurrarekin hasi dugu gaur programa. Eta gero, hainbat gauza izango ditugu. Bienako kontuak joan zen astean amaitu zizkigun, eta aste honetan beste pasarte berri bat kontatzen dizuegun, baina ez dakit oso seguru nora alde egingo duten Txirrimen eta Txibitonek, ze ez baitakit, ez dakit, gero ikusiko dugu guzti hori. Eta joan zen astean esan dizuen bezala, gure programara etortzeko postaltxo bat bidali besterik ez duzu egin behar. Haur, gazte eta heldu bat elkartu, eta Don Kikilikon 625 postakutxatila Donostiara. Guri postaltxoa bidali duzue, parte hartu nahi duzula esanez, eta zozketa baten ondoren ona etortzeko aukera izango duzue. Eta beste aurritzik gabe, has gaitezen geure txolartearekin, eta gaurkoan gainera musikari lotuta doakion txolarte, ikusiko duzu? Mira, Josera, hau xerden baldaki. Bai, Xerda. zure bietz bat. Hoixe. Eta hau? Hau, trompeta bat. Trompeta bada, jaun Andreak! Trompeta, horixe! Bai, trompeta! Trompeta esaten zaio, ez da? Bai, denetikan. Zergatik esaten zaio trompeta? Trumpatzeko balio duelako? Ez, olako izena daukalako, eta hola ditzen zaiolako. Bai. Ez dakiz zeratik. Jose Ramon Salaberria, nire espaldiko laguna eta trompeta jotzaile bikaina. Eskerrik asko. Eta norek herri duzu hor? Hau, nire maixua. Oh, maixua? Bai. Eta nola du izena, maixuak? Jose Mario Jarzabal. Jose Mario Jarzabal, gaixo. Ederki, aixu, nork asmatu zuen trompeta? Asmatu? Ba, historiak. Historiak asmatu zuen? Historiak, karo. Ez que ezin da esan nork asmatu zuen, ja, historia denak, portatu dute zeo zer, asmatzeko. Bai? Bai. Esate baterako, baten batek zer ekarri zuen. Ba... Nola hasi zen trompeta? Nola hasi zen? Bai, lehenengo trompeta nolakoa zen? Ba, luze-luzia, pistorik eta duze gabe, hola luze-luze bat. Luze-luze bat. Erromatarrak eta esaldiutzu ikusi pelikuletan ta, holako kriston... Nik erromatarrak ikusteko ez dauka pelikuleta joan beharrik, tortolik hartu eta ara nomata ikusi ditut. Erki. Ederki, eta nola ateratzen diozue, hola, zarata? Zarata? Bai, trompetari. Bueno, ba, lehenbiziko egin behar da, ba, Espainiak, vibrazio bat euki behar dute Espainiak, ez? Holako zeo zer. Iztiak zango ipurdiakin jotzen dela trompeta. Ez. Puskarra ite, Ez, bueno, antzekua. Txiribitonek orduan ipurdiakin jotzen trompeta. Bitu, ba, holako zeo zer egin behar da, ez? Eta orduan bokila jartzen dezu, eta bea bakarrik egin du doinua. Eta orduan gertatzen dena da, bokilan atatzen den doinua oso txikia da, ez? Orduan gertatzen da, jartzen degunean, bokila, trompetan barruan, trompeta da amplifikadore bat ezela, orduan, soinua onditu. Oso modernoa, Irrekontxo! Joko aldigo zuen bizatxo bat hori ikusteko nola da? Pieza, bale. Zer pieza? Veneziako inauteria. Veneziako inauteria? Zatitxo bat, Zatitxo bat. Paso dira inauteria, baina ez joli.
Jose Ramon! Eskerrik asko. Nik trompeta joko banu, horren ondo joko nuke. Hobeto. Bai, kasiko hobeto joko nuke. Aizu, Jose Ramon. Ze. Ta horren beste nota, eta hiru traste besterik ez daukatzu hemen. Nolako izena daukate traste hauek? Hauek izena dute pistoiak. Pistoiak? Bai. Pum! Itzen dute bat. Ez bino. Eta nola baltzen xate, pistoi horrekin? Bueno, da... Ez dakit, da zaila esplikatzen ez, baina gertatzen dena da, nik ez baditu zapaltzen, harmoniko batzuk aitzen dira, ez? Solda euskan bezala. Bai, hori da. Eta orduan, ez dakit, uste dut 1760 urtean ez dakit, gizon batek, ez dakit bere izena, Alako izenak izatea Barrek pistoi. inventatu zuen pistoi bat, medio bigarrena. Eta orduan horrez egiten du, leheno jodituen harmoniko horiek, tono erdi bat jetxi. Eta orduan gertatzen dena da, eta trompeta, ikusten duzu hemen, luzatu egiten da. Bez? Luzatu egiten da. Eta nik pistoi bat jarriko banu, luzatu banuke? Ez dut uste. Eta gero sortu ziren beste biak, eta lehenengoak egiten duna da, tono bat jetxi, eta horregatik da, hau horren... Bai, oso garbi dago, eta dana huertzen dut oso garbi. Ikusten dut. Bai, dudarik ez dago, dudarik. Eta zer modu ezko maizoa da, Jose Mari? Bueno, da. Olako bakarrik? Ongi, bai. Bai? Gero galdetuko dio berei nolako ikasletan Jose Ramon. Bueno. Eta orain ze jor behar dikuzu beste pieza ikaragarri polita? Trompeta magikoa edo. Trompeta magikoa! Magia ikaragarri uste egitxai. Trompeta magikoa Jose Ramon Salaberria eta Jose Mario Jartzabal.
Hori da hori trompeta jotzea. Gaurkoan, Legazpiarrak izango ditugu, joan zen astean garaile izan zirelako, eta berriztik datorren beste talde bat. Kaixo izaskun? Nortzu zatozte barka berriztik? Nire osaban, nire irakasleare naizpa eta nim. Eta zuru osaba zer da, mekanikoa? Bai? Zer zara ofizioz ba? Ofizia langilea. Langilea, baina zertan lan egiten duzu? Laminazioen da trifilazioen. Bueno, zuk aukeratu duzun gaia berriz hori izan da, automobiletako mekanika. Hori gero izango da, eta berrizko lagun hauen iratxoa, hemen nire alboan daukadan Maider, zen eskapolitxa, eta gaina berde jantzita etorri zaiguna. Kantatxo polit bat eskeniko diguzu, ezta, Maider? Ea. Nola zen, txoriaren kanta ez? Ea ba. Txori txiki anegarrez hasi, eta txi eta txia mari deika. Oso ondo. Eta Legazpiarren iratxoa miren, eta noski salsa eta pika. Etxoin bizkatxo bat txibiton, miren zuk ze taldetako izan nahi duzu? Salsa edo pika? Tokatzen dana. Ederki. Bueno, tira, ea tokatzen den. Zein tokatzen den? Begiak estali? Horraxe, sartu eskutxoa. Maider, zuk ere? Ui. Burrukan bukatuko dute hemen txibiton, sartu Maider eskua. Lasei. Bueno, bagarbi dago beraz, berrizko lagunak salsa taldekoa izango direla, eta pika berriz Legazpiarrek osatuko dutela. Eta... Tira. Laster, debuluzon. Zen olako gogoa nuen Madame Gilipurdiren etxea ezagutzeko. Eta orain bera etxean ez dagoenez. Ara, kristalezko bola. Bola, bolatxo, esaidazu zerbait. Ze bola tontoa, ez du ezer esaten. Eta gainera, hor barnean ez da ezer ikusten. Hau bola kaka, hau. Pasa zaitez, Erroke, pasa zaitez. Ez atzu beldurrik izan, gizon. Erroke kapitainak ez du inoiz beldurrik izan. Pasa zaitez. Begira, Erroke, hemen egiten du lanik. Zer ibiltzen zaizu? Markesa baten moduan bizi zarela. Ia sutontzia bizturi dagoen. Zer gertatzen? Sutontzia, hain bero dagoze, hortzaka egiten baitu. Hortzaka, eanik probatuta. Bai hortzaka egiten duela. Ia, eseri eta itxoin pixka bat. Bai. Urdai azpiko buskatxo batzu ekarriko dizuteta. Oso dergi. Benetan, etxe hau, sorgin batena da. No baitzen da giroan. Apurtxo bat ere bada beldurgarria. Gilipurdi! Nola maia mugitu dela? Bai, maia mugitu egin dela. Ni hori xeritaren goen, eta maia honuntza etorri da. Baina ez alduzu ikusten maia beretokian dagoela edo zer? Oi, itxoin pixka bat oraintzen atorreta. Bai. Maia mugitu dela esango nuke. Baina zer da? Erroke kapitainak ez du beldurrik izan inoiz. Erroke kapitainak piraten erregena ez eta. Ni beldur. Nik nori beldur. Kristalezko bola zikin horri. Kristalezko bola. Ez dakiala hitz egiten. Kaixo, Erroke kapitaina! Baina, zer gertatzen zaizu, gizon?
gizona? Bolak hitz egin didala. Bola horrek hitz egin dit. Bola horrek ez du hitz egiten gizona. Bai, hitz egin dit eta esan dit, kaixo erroke kapitaino. Bola hori gezurretakoa da. Etxe honetan, dena da gezurretakoa eta ontolapikoa. Hala, zatoz, nire etxea erakutsiko dizut eta ikusiko duzu zein polita de. Aiba, urdai azpikoa. Oste gozoa dagoen, eta gainera dena neuretzat. Aiba, xerre bat iesi, ja rapatzen dudan, rapatzen dudan. Bai, etxea txikia da, baina oso polita. Bai. Armi armasarerik eta ezer gabe. Bai, esan dizudanez, etxea txikia da, baina oso polita. Armi armasarerik eta ezer gabe. Zelimordi! Begira! Maia mojito egiten da! Mojito egiten da! Lagundu! Eta orain urdea azpikoa guztia, niretzea bakarrik. Ai, zauto! Zego izua dugu, Hore sustoa! Saltsan berriztarrak. Eta pikan berriz Legazpiarra gurekin. Lehen aurkeztu modura, saltsako persona heldua, urteetan heldua delako edo, Jose Alberto Etxebarria dugu, eta berak aukeratutako gaia automobilen mekanika. Lehen galdera, ze materialez egiten dira normalki bielak? Azero. Azero edo altzairu, zuzen. Nola deitzen zaio bielaren mutur zabalari? Kabeza de biela. Bielaren burua edo kabeza de biela, zuzen. Motorraren volanteak zer eginkizun du? Motorra suabia eruen. Motorra irregulatu. Inertzea aprobetxatu. Zuzen. Nola deitzen da 100 kilometrotan gasolina litro erdia besterik gastatze ez duen motorra? Nola deitzen da 100 kilometro egiten dituenean kotxe batek gasolina litro erdia besterik gastatze ez duenean? Siria. Siria. Esan beharko litzateke, behar ba kotxe berezire ematek, prototipo ematek egingo lukeela, baina tira, Siria genuen. Motorraren olioan ura aurkitzen bada, zergatik izango da? Junta kulati erreta ero txarto deulako. Kulataren junta erreta dagoelako. Zuzen, bi denboratako motor bati isilgailua edo silenziadorea kentuz gero, zer gertatzen da? Potentzia galtzen dut da zaratia. Zaratea egiten du. Zuzen, Vicente Fernández Biurrun, Atletikeko atezaina, aurreneko mailako zein beste futbol taldeetan aritu da lehenago. Biurrun, Atletikeko atezaina. Non jokatu zuen lehen? Siria. Ez Biurrun. Bai. Errealean jokatu zuen eta baita Osasunean ere. Gauero Euskal Telebistak marrazki bizidun batzuren bitartez aurrei lotara joateko garaia dela gogoratzen diete. Ze marrazki bizidun dira hauek? Neke paiasuak. Txirrimen eta txiriduenak. Zemat urte geratzen zaizkio Ronald Reagani Estatu Batuetako lehendakaritzan jarraitzeko? Urte bete? Urte bete? Urte bi? Erdi? Urte? Bueno, tira, ez da urte erdi esan duzu, hortxe zuzen. Baina urte bete baino gehiago ez da urte bete ere. Eta azken galdera, nor da Serafinaren senarra? Serafin. Serafin, zuzen. Eta guztira, saltsak 9 galdera erantzunak, eta 9 pusterri bereintzat. Isabel Aztiria, aski ezaguna dugu, 3 astetan gurekin egon zaretelako, eta zure gaia eunak. Lehen galdera, artile orraztuari ze beste izen ematen zaio?
tile orraztua. Estambrea. Angorazko lana famatua ze animalik ematen du? Angorako katuak, angorako ahardiak edo angorako untxiak. Angorako untxiak. Untxiak, zuzen. Fabrikazioaren egiteko moduaren arauera, 200 mota desberdin badira zeintzu. Fibra naturalak eta sintetikoak. Egitezko ez, fabrikazioaren arabera. Fabrikazioen... Bai, Trama eta urdinbre. tejidoa eta puntuzkoak izan daitezke. Levi Strauss, Bienako bibolin jole batek saldu zizkien lehenengo fraka bakeroak Sius indioei. Austriako ze herritatik eraman zituzten? Siria. Siria, noski. Oraingoan, txikle batez zikindu baldin badu arroparen bat, nola garbitu behar dugu? Izotzakin, batez ere, eta gero arraston bageatzen bada, kitamantxasen batekin. Ederki, zuzen. Jantziak garbitzerakoan elektrizitate estatiko hartzera duten joera kentzeko, Bai. lehenago lehortzeko eta plantxatzea errezteko ze produktu erabili behar da? Suabizante bat. Suabizantea. Ze menditan dago Euskal Telebistaren antena nagusiena? Oiz. Oiz. Oiz mendian, zuzen. Kirolez kirol saioan, pilotaren berri ematen digun aurkezleak, ze izen du? Pilotaren berri. Bermari goikotxea ez da... Ez. Josetxo Lizartza. Josetxo Lizartza. Nor da Espainiako Partidu Komunistaren idazkari berria? Angita. Julio Angita, zuzen. Zenbat seme alaba ditu eta azken galdera da, Monakoko Carolina printzesak. 3. 3 seme alaba ditu, zuzen. Eta 7 gustarri pikak. Garbine Duralde, kaixo, eta zuk izkiak aukeratu dizkiduzu. Beraz, hor dauzkazun izki guztiekin 3 hitz osatu beharko dizkiduzu. Irekin zagon gure makinatxoa. Eta demora. Hor jarri zen ez da de hori. Ez da argia piztu, baina utzi ingo dugu. Soda ez da euskalitza, baina tira, onartu ingo dizugu. Segi. Demora joan da, eta bestea hauxe izan zitekeen. Bart. Tira, argi piztu da. Leku pixketxo bat, kamarak ongi ikus dezan barka. Eta azkena izango zatekeen, honako hauxe. Do. Lu. Erantzundakoa bata genuen, soda, bart eta dolu, baina tira, soda bakarrik zen erantzun zuzena, eta 3 puxtarritan utzi beharko dugu salsak, orain arte lortutakoa. Eta Eba, Aztiria, zu berriz zenbaki aukeratu dituzu, beti bezala, ireki ezagun makinatxoa eta denbora. Ederki da, eta gainera ikusten.
Ikusten da, aparailoaren tikimiki guztiak ezagutzen dituzuela eta 3 argiak bintzat piztu dira. Guzti honekin 17 puxtarri ditu dagoeneko pikak. Eta Izaskun, López de Letona, zuri lehendabizi frogatxo bat erakutsiko dizugu. Irudi asko eta irudi guztiak ezberdinak izango dira bi ezik. Bi horiek harrapatu beharko dizkiguzu. Denbora. Amaika eta 6. 11 eta 6, zuzen. Eta 10 puxtarri noski. Leire, antzeko ibiliko zarazu, eta esan bezala hainbeste irudi desberdin, eta bi berdin. Ea harrapatzen dituzun. Denbora. Bata eta 8. Bata eta 8. Zuzen. Izaskun, oain bai dela froga serioa, konzentratzekoa eta pulsua ea zer nola daukazun ikusteko garaia. Zein aukeratuko zu, zailena? Bardin justu. Zuk esan, zailena? Ea ba. Ea ba, bigarren aukera bat. Bai, parkatu. Lasai hartu, Izaskun, eta azken aukera. Txik. Adiós. Orain bi. Lastima baino ez da posible izan. Orain bai, orain zure txanda Leire. Eta ea. Ea. Primeran, dardaroskopioak pikari beste 10 puxtarri, eta honela saltsak 22 puxtarri ditu, eta pikak berriz guztira 17 puxtarri. Eta dardaroskopioan pulsoa neurtzen aritu ondoren eta nerbioak ere aplakatzeko garaia badela, eta txirrimero eta txibiton zeratik ez diguzue kantatxo bat kantatzen. Lehenengotxo hori, punta behatzori, beste guztien artean, txikerratuko hori. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Bigarrentxo hori, punta behatzori, beste guztien artean, nagiatuko hori. Pepe, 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 pepe. Hirugarren hori, punta behatzori, beste guztien artean, luzea duko hori.
sendoa dukori. Bosgarrentxo hori, unta behatzori, beste guztien artean lodia dukori. Arraultze frigitzen jarriko zaituzte gurain salsa eta pika, batak arraultzea frigitu egin beharko du, bigarrenak jan, eta azkenekoak lehen zegoen bezala gauzak txukun utzi. Dena den bai salsa eta bai pika, ikus ditzagun elkarrekin orain sariak, eta horrela ideia gutxi gora berako bat egingo dugu, segun eta zema pustarri dauzkazuen, gero zemateko apustu egin dezakezuen. Sariak. Edozen gauza gerta daiteke gaurko honetan, baina posibilitate aukera bada, 22 puxtarri ditu salsak eta 37 pikak, 22 puxtarri horiei 15 gehitzen baizkigu orain salsak irabaziko balu, enpate gertatuko litzateke, eta gero desenpateren bat edo zerbait asmatu beharko genuke. Ikusiko dugu ze gertatzen den, arraultzeak frigitzen hasi behar duguta. 1, 2 eta rau!
salsa izan du irabazlea, eta justu-justuan da biok ere ez dituzu oso arrautze txukunak egin, baina tira. Horretatxe utziko dugu, eta orain behi jarri dizkiazuera niri lanak, zalantzak, oantxe esan du. Empatea. Ba, Itxaskun, alde batetik, eta Leire etorri hona, biok. Eta tira, 37 pustarri dauzkazuenez, desenpate egin behar daukagu, jakin behar daukagu, datorren asterako zein geldituko den. Edo salsa, edo pika, berriz edo azpiberaz. Ea, pospolo kajaren bat badudanik hemen. Hala hemen. Pospolo kaxa badu nik hemen, eta hemen bi pospolo, baina batak burua badu, piztu daiteke, eta beste ez. Zizut erakutsiko zein den buruduna eta zein ez, eta dagokionari. Ea. Hartu zuk. Zeinek piztutzen du? Honek piztutzen du, bai, ezta? Bai. Beraz, ba, bueno, pika taldea datorren astean gurekin. Pena zen Itxaskun, azken momentuan horrela gertatu da suerteak erabaki duelako. Eta 37 puistarri dauzkazu, 37 puistarriekin, ez dakit, guztira apostu egin ezkero 60ko sari bat, motor bikain bat eraman dezakezu, edo estela, banik ez dakit, zer, zu ikusi beharko zu ze apostu egin gozun. Ea ba, txirremituari eragin. Horia. Ea suerte badauen. Eta ez dakit oso ondo ikusiko den kameraren, baina 22 puistarri apostu egin duzu, beraz guztira 59 puistarri izango lirateke, eta horrekin sari berezile bat izango duzu. Gure ikusiko dugu guztia. Eta gaurko honetan pasadizo berri bat aurkeztu behar nizueke, baina badak ez txirrimi eta txiritonek askotan gidoilariei ez dietela kasu gehiagirik egiten, eta gaur txiritonek ala esan dit. Jaime, gaur nire kontu. Nik gidoigile ez diet kasurik egingo, eta bidali Euskal Telebistako kamerak nire atzetik. Horixe ingo du. Mesedez, Juanjo, kamerak bidali txiritonen atzetik, eta badazpare, mirri eta txirri zelatatu.
gutxikin horrek egunen batean bihotzekoa eragingo hit, da, aia mirri, agur mirrira joa betirako. Eskubiderik ez dago. Mirri, ez natu alai! Bai, natu nago. Eskubiderik ez dago. Nako traste zikinak. Mistilakoak armatu behar zizkiaten. Ahots goxo duen trastetxo bat. Potiren ahotsa bezalako baduen trastetxo bat. Mirri, esnatu adi, politoni, ederrori, munduko pailaxorik eder naizen hori, potxolo, ez potxolo txiribiton baita, moñoño, ederra. Baina Mirri, zea bil? Mirri, goizeko sortzira bituk esnatua, imusu batez esnatuko hau. Mirri, zoratu egin alaiz. Musutxo bat. Poti moñoño. Mirri! Baina noiz ikasiko duen Mirri, ik bakarrik irekasa esnatzen. Noiz? Esek jatzerren okerrago. Ez logo hori alai. Tira, Mirri, jeikiadi gauza pilo bat egin beharra daukagu gaur goizean eta. Tira, guazen? Ai, txoi, basegian. Guazen txiribitoren gana, eta susto ikaragarria emango zioguk esnatzeko, Tira, guazen ba, torri. Baria! Juantxo, hau muxerra dagoen hau egina, ez dikasorik egiten? Berriz, Mirri. Bat, bi, eta hiru. Txiribiton! Gontxo, odoloa mutu izate zianela, gorra ere baseoke. Aizak, Mirri, ez alduk zera rarorik antzematen. Bai, zioxe hararua atzematen diat, baina etxekia zer den. Entzun? Ez diat ez ere entzuten. Hori du barraroa ez dela ezer entzuten? Ez direla bere zurrunkak entzuten? Egia! Gure potoloaren zurrunkak ez dituk entzuten. Aizak txirri, etxita joan zegertutuko gure txiribitoni, Ai. Etzekit, ikustagun. Nolako beldurra, txirri. Bat, bi, eta hiru. Ai, ba? Alde egin dit? Tira, Mirri, ez adionela jarri. Mirri, lasaitu adi, tira. Mirri, kontxo. Ez gaitu utzi, Mirri. Mirri, argibidiren bat egongo da, arrazoiren bat egongo da. Basegia zinten argibidea txiribitan ikutzen gaituela. Tira, Mirri, hori ez da posible, beti lagunak izan garata. Kontxo, zergatik utziko gaitu? Bai. Farreta izeka egiten geniolako. Bai.
Nik askotan ejaten nion. Potolo zegoela eta elefante deitzen nioan. Eta hipopotamo. Eta hipopotamo! Eta gauza okerragoak ere bai, deitu dizkiok, Mirri. Bai, bale puska ere! Esate baterako. Bale puska deitzen nioan. Tira, baina lasaitu adi, Mirri, ez da ezer gertatu zerbait da. Eta gauza bat izango dira gainera, txiribiton ez zegoen, hain potolo, kilo batzuk gehiagizko bazizkian, baina gehiago ez, Tira. Gehiago esango nikek, ez zegoen bat ere potolo. Mirri. Bere tipoan zegoen bere tamainan altura duelako, oso tipo honekoa du txiribiton. Mirri, meserez. Gehiago esango nikek orain dik, azkeneko bolada honetan, flakatzen ari duen, Mirri. Flakatzen. Mirri, meserez. Orain dik areago esango nikek, argaltzen ari bentsero, makal eginda zegoen. Mirri! Kontxo! Negar egitearekin ez dugu ezer konponduko. Tira, arraizuire bat egongo duk eta tira, arrastoren bat aurkituko diegu. Beraz, txiribiton berala aurkituko diegu, lasai. Hainbeste gustatuko litzaidake, gure potoloa non dagoen jakitea. Datorren astean erakutsiko dizkizuegu irudi gehiago. Ikusiko dugu zertan amaitzen duen guzti honek. Tira, itzaskun, aiosate besterik ez da, zuen puxtarriekin bideoa eskuratu duzue, eta sari horrez gainera Txirrimen eta Txibitonen irudiak, Etor liburuak, eta bestelako gauzatxo batzu. Dena den, zuek galderatxo bat erantzuten zeniaten, kartaz, nor egon zen Txirrimen eta Txibitonekin? Baina esan nauzu ezagutzen, baina hau txantxa bat izan da dana. Nola egingo lizuke Euskal Telebistak 5 urte eta geroa? Nacho, alpro jalena! Etzegoen zalantzari, Nacho de Felipe Oskorreko kantaria, bereiekin egon zena, eta aste honetako galdera honako hauxe. Nora joan da Txiribiton? Zein naziotara joan da Txiribiton? Zuen erantzunak, Don Kikilikon, 625 postagutxatila Donostiara. Eta aste honetako irabazleak zeintzu izan diren, batzuk esan beharko diguzu, izazkun, 3 aukeratu, nastu nahi duzu kartak, bota lurrera nahi zuna, zure aukeran da, 2, eta lehena atera duzuna hausi izan da, eta Unai Sorarrain Alkizarra da bera, eta irratik azetau eskuratzeko aukera izango du. Beste biek berriz, liburu sorta izango dute, Jaione Kabaleiro uste dut jartzen duela, eta Zuetz Munduate. Beste biok Txirrimen eta Txibitonen diska bana, eta liburu sorta bikain bat, zertxoet ilustratzen has zaitezten. Eta besterik ez, lagunok, agur esango aldugu? Venga ba, agur!